ondaren bildumen zentruan da, eta bertan bai Foru Aldundiko, bai Sant Elmoko eta Eusko Jaurlaritzako zeinbat eta bestelako erakunde pribatu zein publikoko hainbat bilduma jasotzen dira. Plataforma honetan bilduma guzti horietatik piezarik nagusienak erakutsiko dira. Google Arts Culture, Google Cultural, Google Arts Culture, Google Cultural Institutuko web horri bat da, eta bertan munduko zenbait kultur ekipamenduaren artelan eta bestelako pieza hautatuak bere ismen handian eskaintzen diran. Eta bai museo eta galeria horien ibilbide virtualak bai. Proiektua 2011an abiatu zen, eta orduan 17 museo eta 1071 artelan eskaini ziran edo jarri ziran ikusgai. Museo horien artean Londoneko Tate Britain, New Yorkeko MoMA, Florentziako Uffizi Galeria. Ikusten duzun moduan, ospe eta garrantzi handiko ekipamenduak. Museuen barnean ibilbide virtualak egiteko funtzioa Street View teknologiaz baliatzen da, eta artelanak erakusteko resoluzio handiko argazkiak edo irudixak eskaintzen dira. Horretaz gain, instituzio bakoitzak aukeratutako zenbait lan gigapixel bateko bereizmena duen artkamararen bidez digitalizatu dira. Gero guzti hori, eta barkatu, nire onduan Eneko Agirre eta Carlos Solaetxea, Eneko Agirre Garoa enpresakua, Carlos Solaetxea zerbitzu buruan, gordailu eta museotakuak, eta aipamen edo azalpen teknikoak Enekok emongo dau, asko sobetonik ni baino. Hasieratik gure eginalak gordailu publiko itxeko izan dira, gure alegina hortan zentratu da, azken legealdi honetan, eta normalien eskaintzen diran bizita presentzial edo bertara juteko aukerarekin batera, hau bebaina izan dugu eskaini. Orduan, hemendik aurrera, Google Street View sistemarekin, gordailuan normalean bizitetu ezin diren biltegiak ere jendearen esku geratuko dira. Dakizun moduan, gordailu ez da berez museua, ez da atonduta edo antolatuta bizitak itxen dira, baina ez dana ezin izaten da erakutsi. Orduan, oin bai izango dugula, piezarik importantienak eta bazter guztiak, tablet, ordenagailu edo mugikorren bitartez ikusteko aukera. Aukera horrekin batera, 7 erakusketa virtual be antolatu dira. Batetik bildumen zentrua moduan erakutsi gordailua, eta aipamen orokor bat eginez, artea gordailun, arkeologia eta paleontologia, laugarrena bilduma etnografikoak lanan zentratuta, han eta hemen etnografia ikuspegi horretatik bebai, eta etxea, bilduma etnografiko horiek izango dira. Eta aprobetxatuta porzelanaz bidazoan erakusketa insala joan zan urtean Irunen, horren gaineko erakusketa bat antolatu da edo aurkeztuko da bertan. Argazkiekin batera, testu laburrak bebai izango dira, horiek azaltzeko eta horiek kokatzeko. Esan bezala, horrek aukera emongo da, gordailuko ikuspegi edo begirada orokor bat izateko, eta lan bakoitzian zentratuta, azpimarretzekoa da, lehen esan bezala, gigapixel bateko kameraren bidez, zenolako zehaztasunekin erakusten diran lanak eta pintxurak eta bestelako arte pieza horiek. Arkeologia eta paleontologiako aztarna baliotsuenak bebai erakutsiko dira, normalian eskatzen duten baldintzen gaitxik ikusgai ez dauzenak, eta horiek modu kronologikoan ordenatuko dituzte. Etnografia saileko gaiak argazki historikoekin osatu dira, eta orduan tresna bakoitza eta pieza bakoitza bere erabilera eta testu inguruarekin batera aurkezten da. Eta porzelanaz bidazoa esazpiegarren edo azken erakusketa hori momentu Oiartzun Museoan indakua aprobetxatuz. Hore handixea da guretako, ezin izan dira Googleeko gure lankideak edo gure lagunak egon,
baina eurekin ondozkue aukeria munduko beste hainbat museoekin batera egoteko euren plataforma honetan, eta gertukoak aipatziarren, hortxe dakau Arte Ederren Museoa Bilbon, Guggenheima, Cristobal Valenciaga, hoiebe, badira, hemen plataforma honetan. Hauxe, hemen danerako tokisa egongo da, modu virtual honetan gauzak aurkezten beti izango da zeran gehitxuta tabatzeko modu bat edo prozesu bat, eta gure intentzioa da Praizleaitz leku aitzuloko bizarbidetan egin ziren Street View lanek erakusketa osagarri bat antolagatzia, eta horretan lanian diardugu. Eta, teknologiaz baliatuta, beti bestelako erakusketak edo bestelako aukera planteatzen badira, hor izango dugu aterpe hori eta aukera hori. Zera, esandakoen berbetan, esandakoan, zera, aitzatu dut Google, baina guretako, lagunik importantiena, edo gordailun egon dana, eta beti esku bat botatzeko presego dana izan da Luis Collado, harrekin izan zen lehenengo kontaktua, Garoa enpresaren bitxartez, eta Irene Vicente Merinoren ardura izan da koordinazioa. Eta gero beti Garoarekin batera, hor San Telmo museua eta gordailuko langileak eta beharginak, guzti hau hain modu errazian eta hain modu simplian beste guztiok ikusteko aukera esango dugunok, benetako alegina eta lan handia indutenak. Oin, esan bezala eneko kemongo dagoa salpen gehiago. Lehenik da behin, eskerrik asko Mari Jose eta Carlos Gomidatzatik, eta aldi berian zorionak zuebioi eta gordailuko Sonia, Gurtzane, Xavier, Giorgio eta lantalde guztiari. Helburuak azaldu dira, nik ikuspuntu tekniko batetikan edo hitz egingo dizuet, edo ikuspuntu teknikoa edo edukien garrantzia. Azkenean, garrantzitsua da proiektuaren dimentzia ulertzeko. 2 urtetako lan izan da, ez da izan astebeteko lana, hau. Eta ulertu behar da jendeak zetopatuko duen gordailuan, Google Art proiekten gordailuan sartutakoan. Lehenik eta ben, ia 200 pieza izan dira digitalizatuak, Maria Josek esan bezala argazki teknologia punteroenekin. Daude informazioa, dokumentazio lan oso handia eginda, aldi hasi jatorriak atera, azalpenak, egileak, materialak, neurriak, dokumentazio lan sakona 200 pieza hauen inguruan. Oraindik ez dago ikusgai eta azalduko dugu zergaitik, baina 6 bideo ere prestatu dira gordailuko departamentu ezberdinak azaltzen direnak eta bertako langilek azaltzen dutena zer egiten duten egunez egun, eta informazio garrantzitsua da azkenean bisitariak edo herritarrak ulertzeko zer egiten den gordailuan. 2 Google Street View ere prestatu dira, gordailuko egoitza bisitatu daiteke digitalki, herritarrok munduko edozein erabiltzaileek gordailuan ibil daiteke aurrera datzera. Eta Maria Joseko sonda azaldu bezala, 7 erakusketetan banatu da eduki guztia jendearentzako tematizatzeko, ezta? Navigazioa eta ulertzeko eta bisitatzeko eduki hauek. Guzti honekin batera, eduki guzti hau lehen esan bezala 2 urteako lan izan da, emaitz esango nuke mundu mailako aipatu diren museo eta erakustokien pareko dagoela, orduan izugarrizko lana da. Eta ikuspuntu teknikoak aldi berean lotuko nukeen eta proiektuan bizi izan dugun fenomeno bat, eta neuztiz oso garrantzitsua da zen da langileen kapazitazioa. Guk hartu genuen zuzendaritza teknikoa, edukien prestaketa, baina denboran aurrera egin bezala, gordailuko langile beraiek kapazitatu dira edo hartu dute lidergoa proiektuan gain. Ezinbestekoa sareko proiektu batean eta bizirik mantendu nahi dan proiektu batean. Orduan, lidergo honek bermatu behar izan digu, bermatzen digu etorkizun batera proiektu bizi badela. Gaur aurkezten da ez da lan baten emaitza, lan baten hasiera ematen zaio, gordailuari presentzia Google Art proiekten, eta hemendik aurrera erakusketa gehiago prestatzeko langile beraiek sortuko dituzte. Eta guzti hau txoioa da, eta ospatu berreko zat, eta Carlos zorion du nahi dit, hori kudeatzagatik.
eta proiektu bizi bat martxan jartzetikan mundu mailako museoen pareko. Eta horixe, detaile tekniko askotan sartu gabe, azalpena. Komentatzia, 2011an jarri zala martxan hau plataforma, eta zera gure saiakera martxan jarri arte, eta garoa eta aldundianekin harremanetan jarri arte, gaztelaniaz soilik, gaztelaniaz lanin behar izan den zan, eta hemendik aurrera, euskaraz behar izango dira bisitaldeken, eta edozein ere bai aukera izango da plataforma euskaraz erabiltzeko. Bai, azkenean parte tekniko guztia ingelesez egoen pentsatua egina normala den bezala, eta euskaraz eitzen euskaraz eitzen posible, eta prestatu du teknikoki hemendik aurrera edozein museo, edozein erakundek euskaraz igual izateko eduki guztiak, eta giltzarri bada eta logra. Hori garrantzitsua da, plataformak ez zeukan euskara implementatuta. Googleek bai bazeukan, bilatzaileetan da, baina plataformarako oraintxe implementatu da euskaraz egin ahal izatea. Implementazioari Googleek berak egin du. Bai, guk sortutako itzulpenakin, baina beraiek egin dute bai. Orduan izango da, kanpoko museoetako bai edukinak euskaraz ikusteko edo gozatzeko aukeria guria dudabarik, baina kanpokoena bai euskaraz ikusi ahal izango du. Hor nahiko nuke aipature bai, eta fenomeno garrantzitsua izan da aldi berean, edukiak euskaraz prestatu genituen momentuan inglesera nola eraman, ez da, Carlos? Eta zeuden pieza asko prehistorikoak edo sozialki hemen baserri munduan eta euskaraz deitzen ditugunak, baina nola eraman, nola itzulik. Eta edukiek itzultzen lortu ditugu, zuzen, eta horiek kanpotarrek edo mundu mailako edozen erabiltzaileek ikusi ahal izango ditu bertako edukiak eta piezak ingelesez. Nola izan da Googleekin harremana, nola egiten da Googleekin? Googleekin proiektua Googleekin lan egitea ez da erresa, eskara asko dituelako. Mundu mailan eskara mordoa jasotzen ditu museoetatik, erakundeetatik, instituzioetatik beraien lana digitalizatzeko, eta ez da zerbait, lehen ezan bezala, azte beten izten duguna. Baina, aukera bat sortu zen, Googleek Euskal Herritik eta bidai batean, Maria Josekin eta biltzeko, eta ikusteko nola hartu eman hori posible zen martxan jarri zen, eta egia da gau Googleen parte hartze askoak lehen esan bezala mundu mailan direnez, adibidez megapixeltan argazki egiteko prozesua ia urte bete on berri izan genuen zain, departamentua Hungrian dago, eta mundu mailan daude bidaiatzen. Orduan, beraekin hartu emana Madrileko ofizinekin egin dugu, baina proiektuan mundu mailakoa denez, azkenean bertako departamentu ezberdinak ekarri, prozesu luzea, interesgarria alde berean. Bai. Hau da, Googleek eskaintzen dizu bere plataforma, bere plataforma erabiltzeko zerbitzu teknikoak, eta baita argazkientzako eta makinaria. Bai, makina bat zeukaten estribiu biteko, gordailun barrenen ibili izena, eta hori da beti orientatuta GPS batekin geolokalizatuta, eta gero hor barrenen zabiltzanen mapa bat egiten dizu edifiziarren, eta bestea da arkamera. Arkamera da, dauzkate uste 10 edola mundu osoan, eta Hungariatik ekarri zuten, eta mutil bulgaro bat, o romano bat, etorri zan hori egitea, eta gigapixel bateko definizioa dauka, eta horrekin 10 artelan egin dira. 10 artelan egiteko bi lan egun oso behar izan zian. Hori da beraiek eskaini dutena, bere teknologia guztia hori da doainik. Eta beraiek eskatzen dutena da asaltzen dian irudi guztiak ez izatea eskubiderik. Osea, beraiek eskubide libreak behar dute. Horregatik arte garaikidea ez dugu sartu, ze familiak eta oraindik badituzte hori eskubideak eta
Eta gure estrategia izan zan Gordailura invitatzia. Ez dakitxe agoteko aukerarik izan duzu, merezi dago gero plana, eta orduan ara sartu eta da ozen pieza guzti horiek batera ikusi eta zenolako zaitasunak bestela horiek erakusteko kontuan hartu eben. Gero esan ja, mugikorretako eta oso adaptatuta dagoela, app bat badaukate hartzan kultur izan aduna, eta hor bertan dena oso txukun ikusten da, eta prestatuta dago tabletetan, da ikusteko. Beraieke, egizateko, zorion du gaituzte, egin ditugun historio horiek edo relatoiek, zerbait kontatu nahi izan dugu bakarrik irudia jarrita zertan bakoitza, eta lotura pixkaten batez, etnografiakoatan oso ondo ikusten da, eta artekoan ere bai, eta esaten dute asko ikasi dutela, eta egia esateko parekatuz beste batzuekin, nik uste oso duina da, egin duguna oso duina da.